Nik ingenieritza elektronikoa ikasi neban Arrasaten, M1, eta egon naiz urte askuan ingeniero de puesta en marcha moduan dano bateko makinetan, eta azken urtietan IDEKOra pasau naiz, investigazio mundura. Eta orain, pixkat birziklatziarren eta gauza berrixak ikastiarren, IMH-ko master bat ikastia pentsau neban. Ikusi ginuan aukera oso ona zala, daren teknologixak geroz eta gehiago erabiltzen dielako makina erraminta munduan, bai? Eta produkzioan mundua pixkat investigazioan edo ikasketen atzetik juten da beti, inertzia badaukalako, baina ikusi ginuan oso interesgarria zala nobedade guzti horrek makinetara aplikau, eta gero, zerbizio berrixak, funtzio berrixak makinendako, desarrolloekin, eta holako gauzak bitzeko, ez? Eta gainera hemen gertuan egonda, niretako oso aukera oso ona zan. Badare asignatura batzuk, ni ez nitzana oso, ez nebala asko dominatzen, esan digun, eta beste batzuk igual gehiago, baina generalian, pentsatzeko era aldatu indosta eta teknologia berrixei buruz, konozimendu dexente emun dosta. Bai, nik uste dut balantzia nahiko ona dala, teoria eta praktika artean. Neri galdetzen mostasun nik, beti, esaten den moduan katxarreatzen ibiltzen naiz makinekin eta gauzekin, eta neri praktikoak dien gauzak askoz be gehiago gustatzen jat, bai. Baina, teoria aldetik be lehenengo semestrian badare asignatura batzuk oso interesgarriak dienak, abarkatzen dabenak, beste esparru batzuk nik, ez nitxuanak, ikutu ondiokan, ez? Eta alde hortatik nik uste dut, beste perspektiba bat emuten dotzula. Hemen IDEKON, esan dotzueten moduan, teknologia aurreratuekin, ibiltzen ga, bale? Eta, masterrian be azkenengo tendentziak, aztertu eta aplikatzen dira, ez? Eta, kasu hontan, nere kasua igual pixkat espeziala da, porque bai IDEKO eta bai masterra nahiko aurreratuta doiazte, eta nik esango neuke izan dela, ezkontza perfektu bat izango balitz moduan, ez? Eta, garatzen nagoen proiektua, zerikusi handixa dauka, masterrian ikasi dituten teknologia batzuekin. IDEKOk, zeukan proiektu bat, erabili dugu masterreko TFMia aplikatzeko, eta dana batera, itxeko, esan digu. Tutorizazio edo jarraipenarekiko esango nuke, diferentzia hau egin leikiela bi ikasle mota, bat, lehenengo lana eduki dabena edo ja urte batzuk lanian doiarrena. Ze nere kasuan adibidez, nere barneko tutoria, IDEKoko tutoria, gure sekzioko direktoria da, orduan, egunerokotasun hori, ja badaukou, ezautzen dau bai batak eta bestiak ze lan eitzen ari gan, eta IMH-ko tutorearen aldetik, eduki ditugu, elkarrizketa batzuk, eta ez dut inongo problemarik, ikusi. Nik bai, rekomendauko neuke, uste dut, bertan ematen dien, bai teknologia, bai asignatura, bai, ezagutzak, oso aplikagarrixak diela gaur egun. Enpresak, digitalizazio mundurantz, bidia eitzen darela, eta nik uste dut, irteera askoko master bat izango dela. Masterrian beran ikasi ditugun, asignatura asko oso baliagarrixak izan die, eta aplikagarrixak izango die hemendik aurrera, nere eguneroko lanian hemen IDEKON.